konta iguzu pixka bat. Gaur hemen zaitugu, Gipuzkoako maitenis txapelketan, txapelketa absolutuko garaile izan zarelako, baina konta iguzu, nondik datorkizu maitenisarekiko zaletasuna? Bueno, niri txikitatik gustatu izan zait frontoian jolastea, raketarekin edo. Eta nik lehen tenisan jolasten nuen. Eta uda batean, amak esan zidan probatzeko maitenisa. Eta esan nuen, puntatuko naiz 2 aste eta berzer moduz. Eta, ara jo nintzen, 2 aste egon nintzen jolasten. Eta bukatzean entrenatzaileak nire gurasi esan ziren, gustoko zuela nire jokatzeko modua eta jarraitu nahiko nuken. Eta nik baietz esan nuen eta hola hasi zen dena. Horixe da, pixka bat, ala modua sortu zinen maitenisaren moduan, baina ez dakit klubi desberdinetatik egaltzara, ez da? Bai, Lekainean hasi nintzen Irunen, eta, 2014an, eta han egon nintzen 2019 arte. Eta gero Atletico San Sebastianera joan nintzen, orain dela 2 urte justo. Eta ibilbide horren ostean, hasieran komentatu dugun bezala, oraingoan Gipuzkoako txapelketa absolutuan garaile izatea lortu duzu, ez dakit erraxa izan zaizun edo... Erraxa ez, azken finean pandemiarekin taola, ez ditugu lehen bezain beste txapelketa eta orduan ez dut lehen bezain beste konpetitzen. Orduan berriro hastea taola zaila izan da, beraz txapelketa hauek irabaztea ere ondo dago. Primeran, eta ez dakit aurretik maila honetako edo hortikorako beste lehiaketetan aritu izan zaren? Bai, nik gutxi gora bera 4 urte daramatzat Espainiako lehenengo 8 artean. Orduan, Espainiako selekzioarekin konpetitu dut, txapelketa internazionaletan, mundu mailan, Europa mailan, eta horrez bain, Espainia mailan, Espainiako txapelketak eta bestelakoak jokatu ditut. Esperientzia horren ostean, imaginatzen dut, hemen etxe mailako txapelketa jokatzerakoan, nabarituko duzula, ez dakit lagungarria izango zaizun, edo beste lasaitasun batekin jokatzeko gaitasuna emango dizun? Bai, azken finean oso desberdina da, baina egia da, olako txapelketak jolastea, azken finean segurtasuna edo konfiantza gehiago ematen dizula, eta gero, onera etortzean esperientzia gehiago irabazten duzula horrelako txapelketetan. Orduan, ez dakit. Oraingoan garaipena eskuratu duzu, ez dakit pixka bat, etorkizun hurbilera begiratuta zeintzuk diren zure hurrengo erronkak edo dudan dauzkazun hurrengo txapelketak? Ez dakit oso ondo ze pandemiarekin ez dakigu nola joango den, baina suposatzen da hemendik hilabete batetara edo 2 hilabetera Espainiako txapelketa eta Espainiako txapelketa estatala jolastuko direla biak batera. Eta, gustatuko litzaidake irabaztea, ez dakit posible izango den, baina irabazita aukera edukiko nuke Europako txapelketarako plaza lortzeko. Orduan, saiatuko naiz. Hori galdetu behar nizun, ez dakit pandemiaren ondorioz, oraindik txapelketen egutegi hori moldatzen ari de, adibidez kirol batzuen kasuan, oraindik 2020ko txapelketak berreskuratzen ari dira, zuen kasuan zei da? Bai, orain hasi da dena, orain arte ezin izan dugu zer jolastu, orain dela hilabete bat hasi zen liga, eta, gutxinaka ari dira txapelketa gehiago egiten, baina hori asko murriztu dira, lehen ohitutan egon astebururo konpetitzera, liga, txapelketak, Euskadiko txapelketa eta olako gauzak, baina aurten ezin izan dugu. Eta zentzu horretan ez dakit, konfinamenduarekin nabarituko zenuen, suposatzen dut, zure kirol errendimendua murriztu zela, ez dakit urte honetan, errexe izan zaizun berriro, horretik zenuen maila hori berreskuratzea. Bai, azken finean konfinamenduan ezin izan genuen entrenatu, 2 hilabete egon ginen etxean, jolastu gabe, eta gero kostatu zitzaidan berriro bueltatzea, baina pixkanaka, gutxi gora bera 2 astetan berreskuratzea lortu nuen. Gero ere imaginatzen dut, nahiz eta oraingoan garaipena eskuratu, eta hori noski oso seinale hona izan, teknikoki zure buruarekiko ikusiko dituzula, hobetu nahiko zenituzkeen gauzak, edo oraindik hobetzeko ikusten dituzunak, ez? Bai, niri beti gustatu izan zait asko lasaitzea txapelketen aurrean, oso pertsona urduria naiz, asko mugitzen naiz, eta naiz eta hainbeste urte eraman jolasten, azken finean nervioak oraindik hobetzeko dauzkat, bai. Eta entrenamendu errutina, partiduen antzera ezakit asko aldatu ez nahi tenisaren kasuan, erraza da ez distantzia mantentzea, maila erdian duzuelako eta aurkariarekin norabaiteko distantzia duzuelako. Bai, gertatzen dena da lehen
Set bakoitzean aldez aldatzen ginela, set bat jolasten genuen alde batean eta beste seta beste aldean, baina orain partido osoa alde berdinean jolastu behar dugu. Eta gero entrenamenduetan, imaginatzen dut ere, protokolo bereziak izango dituzuela, ez? Ez dakit hori entrenamenduaren maila edo baldintzatzen duen. Bai, azken finean entrenamenduetan egiten duguna da distantzia gehiago mantendu eta pertsonak pura murriztu. Osea, lehen igual, ez dakit, 20-25 pertsona juten ginen entrenatzera eta orain 10-15 egunero. Eta elkarrizketarekin amaitzeko, lehenen pixka bat etorkizunera begiratuko dugu, ez dakit zeintzuk lirateken zure helburuak edo kirol honetan non markatzen dituzun zure puntuak? Bueno, lehenengoa gure taldea orezko dibisioan gelditzea, saiatuko gara ez jaisten, ze aurtengo egoerarekin ezin izan dugu fitxajea, pertsona bat fitxatu, orduan ari gara etxekoak jolasten, lauak, eta liga berean mantentzea izango litzateke pasada bat. Horrez gain, Espainiako txapelketan podioa egitea edo behintzat irabaztea gustatuko litzaidak, ez dakit posible izango den, baina oso polita izango litzateke. Eta azken finean hori, aurten hori, eta datorren urtean ez dakit. Primeran, Helene, zure pausoak gertutik jarratiko ditugu, eskerrik asko. Zuei.